Egura proiektua, energia eta uraren irtenbide iraunkorretan inbertsio ikusgarria. Inbertitzaile ospetsuak, ikuskariak eta aurrerapen globalaren zaindariak. Aro berri baten atarian gaude, non jasangarritasuna helburu bat ez ezik. Ezinbesteko beharra baizik. Egura proiektuak mugimendu bat zuzentzeko aukera paregabea adierazten du. Integratzen dituen prestatzailea. Ur garbiaren ekoizpena eta kontserbazio ekologikoa enpresa errentagarri bakar batean. Familia, korporazio, inbertsio funts eta industriako lidera beratzenentzako ekintzarako deia da. Mundu osoko gurekin bat egiteko etorkizun iraunkor eta oparoa eraikitzeko. Egura ikuspegia, 5 kontinental ezagutza enpresa. Egura enpresa bat baino gehiago da, iraultza bat da. Kontinente mailan 5 entitate pribatu ezartzen ari gara. Egura Asia, Egura Afrika, Egura Amerika, Egura Ozeania, Egura Europa. Ezagutza enpresa hauek egurako plantak eraiki eta ustiatuko dituzte. Punta-puntako instalazioak. Itsasoko ura gaseatzen duten eta funtsezko azpiproduktuak ekoizten dituzten. Hidrogenoa, oksigenoa, karbono kredituak eta elikagai iturri iraunkorrak. Gure ikuspegi integratua. Eraginkortasuna, errentagarritasuna eta ingurumenaren birsorkuntza bermatzen ditu. Teknologia berritzailea etorkizun jasangarri baterako. Azken aurrerapenak baliatzen dituzte. Eguzki teknologia termikoko, eguzki energia fotovoltaikoko eta energia eolikoko. Punta-puntako berrikuntzak ur energia ekoizpenean. Gainera, gure negozio eredua ekonomia zirkularrean oinarritzen da. Eskualdeko eteekin elkarlanean arituko gara metalak birziklatzeko. Zenbakiak eta beirak, piezak, unitateak eta seguruak fabrikatuz gure lantegietarako. Ekosistema honek komunitateak ahaldunduko ditu. Enplegua sortuko du eta tokiko ekonomiak indartuko ditu. Landare seguruek baliabide kritikoak hornituko dituzte. Mundu osoko industriei eta komunitateei. Elikagaiak eta edariak ekoizteko enpresak. Industria farmazeutikoak eta kimikoak, hotelak, estazioak eta klinikak. Baserriak, herriak eta unibertsitateak barne. Udal eta industriako hondakin uren tratamendurako instalazioak. Enpresa seguruen negozio nagusia. Eskualdeko merkatuetan ura eta energia saltzea izango da. Itsasoko ura, kutsatutako ura edo hondakin urak erabiliz. Zentralek ziur asko. Ur eskasia arintzeko eta klima aldaketari aurre egiteko irtenbideak eskainiko dituzte. Finantza etekin erakargarriak sortzen dituzten bitartean. Gure bidaiaren lehen mugarria planta pilotu bat eraikitzea da. Almerian, Espainian, eskala komertziala. Egunean 3-7 H baino gehiagoko ekoizpena eta 4-8 metro kubiko ur garbia espero duena. Instalazio hau iraunkortasunaren eta berrikuntzaren faroa izango da. Zentralaren errentagarritasunak, energia, ura eta azpiproduktuen salmentatik eratorritakoak. Inbertsioaren itzulera bermatzen du 3 eta 4 urtetan. Inbertsio aukera, ikuspegi estrategikoa eta arrisku gutxikoa. Proiektu hau finantzatzeko. Emateko prest dauden bazkide ikusgarrien bila gabiltza. Kutxabanken 0 milioi euroko ekofinantza mailegu bati kontra bermeak. Berme hauek baitutako akzio moduan etor daitezke. Zure kapitalak etekinak sortzen jarraituko duela ziurtatuz seguru mantenduz. Horren truke, kontraberme horiek ematen dituzten inbertitzaileek. Almeriako lantegiaren 9-7 jabegokidetasuna jasoko dute. Mailegua guztiz gauzatzen denean. Sakuratu. Gure planta pilotuak bideragarritasuna frogatzen duenean. Hasierako eskaintza publikoaren IPO estrategia anbiziotsu bat jarriko dugu martxan. Landare berri eta seguruak sortzea finantzatzeko. Kokapen optimoetan. Klima tropikal, subtropikal eta mediterraneoko. Horrek edapen potentzialia mugagabea desblokeatuko du. Eta gure inbertitzaileentzako aparteko etekinak sortuko ditu.